Eskorbuto, Lapoia eta Kortaturen omenezko kontzertu bira. Bertsio taldeen zuzeneko emanaldiak, kartel, disko azal eta garaiko giroa erakusten duten bideoekin nahastuko dituzte. Hau ez da Euskal Rock erradikala. Hiru anaiak aitaren antzokia hartu dute oinordetzan. Hemen amaitzen dira albiste onak. Bizi dugun krisi ekonomikoari buruzko komedia mingotsa. Los Huerfanitos. Zatoz antzokira promozioari esker, 3 ikuskizunetara bazoaz, 4. doainik eskuratuko duzu. Frantzia hegoaldeko errepide galdu batean, gizon bat ageri da ilunpetatik eta horrek gertaera bitxiak eragingo ditu. Suspensea eta tentsioa, Mikel Santiagoren lan berrian. El mal camino es una historia de intriga que hará que perdáis el sueño, lleguéis tarde al trabajo y vuestra cena arda en la sartén. Jolastu behar dugu alazer! Trena badoa! Txu-txu! 4-8 urte bitarteko umeentzako animazio filma. Eskuratu deskontuak film europarretan eta euskarazkoetan bidaiariak zinera kanpainarekin. Nire lagunik onenak zarete eta... Ai!